elura eta rigoraren auzolan eredua, eskutik eskura hori ere bagara. Sorgin baten azken kanta itoizko kaletan. ¿Dónde exatoste su? Nosotros somos de Baracaldo. Ah, ¿sois de Baracaldo? Sí, somos las... Sí. ¿Cómo es? Ay, no me acuerdo en este momento. Y somos Zapatillac. Ah, ¿sois del grupo Zapatilla? Ah, eso es, sí. Claro, sois las mujeres mayores entre comillas, ¿no? Porque muy mayores no os veo. Sí, sí. Somos más jóvenes que vosotros. ¿Tú no eres coro? Yo soy coro. ¿Ah, Coro nice, bye. Bueno, contarme un poquito. ¿Sois el grupo de Baracaldo que habitualmente os reunís para hacer ejercicio juntas, no? Sí, hay 5 grupos en diferentes días, entonces ella es la monitora. Y os lo han puesto, vamos, perfecto para hacer ejercicio, pero ¿vais a correr la corrica? Pues si viene a tiempo, algunas iremos y si no, pues nada, porque acabamos a las 2. He estado mirando en el YouTube de AEK, de la corrica, y viene solo con 10 minutillos de retraso. Ah, vale, entonces algo haremos. Bueno, yo algo haré, yo iré, yo os represento si no queréis correr. ¿Estáis seguras? A veces viene rapidita, ¿eh? Hay que ponerle ahí énfasis, ¿eh? Hay que correr. Hará lo que se pueda. Bueno, ¿estáis acostumbradas a correr todos los días o por lo menos a andar? A caminar y hablar, socializar y a pasarlo bien. Y como hoy es esto, pues cómo no vamos a estar aquí nosotras. Es que hay que apoyar también el euskera, ¿eh? Exacto. Txun behar da euskera, Barakaldon, ez da? Bai. Saiatzen ari gara behintzat. Hauek bai, hauek euskaldunak dira, ezta? Hauek bai. Eta zer egiten duzu hemen? Ez dago klaserik gaur, ala? Bai, baina joan gara etxera jatera. Ah, bale. Eta korrika egitera ebe bai? Bai. Eta gera, eskolara itzuli behar duzu? Gero bai. Ba, justu egongo zarete, ezta? Baina etorriko dire irakasleak eta usten digute gehiago jotea. Ah, bale. Eta zergaitik da garrantzitsua korrikan parte hartzea, a ber, ezaidazu be? Euskara mantentzeko eta osasuntsuago egotea. Osasuntsuago egotea baita ere, baina egia da, euskera mantendu behar dugula, ezta? Gure ondasuna data. Bai. Beste remediorik ez dago. Ez duzu nahi ala? Bai. Ah, Bai. Urtero egiten dut. Ah, bai, Urtero. Eta zergaitik? Zerretik, hombre, barruan dagoelako, Zirrara hori, Bai. Korrika heltzean, ailegatzean zirrara hori. Bai. Egia da. Iruñean lagun batzu dauzkat eta egin dutea. Eta Herriberan ere. Eta gor Barakaldon, eskerraldean, Bai. Eskerraldean batez ere, garrantzitsua da euskeraz egitea. Bai, baina gero kalean inor ez du hitz egiten, Oso gutxi egia da. Zoritzarrez, korrikan ikusi duzue, ja peto handia, jende asko, baina gero... Kalean entzun behar da, ezta? Bai. Gazteek badakite, baina ez dakit, enparentzetan, kaleetan, ez da entzuten asko, hemen Barakaldon edo eskerraldean. Zoritzarrez ez, Barakaldonez. Bueno, hau abagagune bat da, euskeraz egun bat pasatzeko, ezta? Aurrera. Aurrera korrika, bai. Argazkia posture hutsa da. Bai. Bueno, ez, hombre, a tope euskara ekin. Nerviosa, gazpixan. Urduri, Bai, urduri. Lekukoa eramango duzu ezue? Honek, bai, guirurok. Hostia, ze harro, Bai. Urduri nago, esan. Ja, eta gogotxu? Bai, Korrika egin behar da, bai. Korrika egiten duzuen bitartean oiukatu behar duzue, bai? Tipitapa, bai. Sasoi honean zaudete hori egiteko, sasoi honean zaudete. Claro, aietz. Entrenatu dugu. Bai, zi. Eta berotuta gatoz, a tope. Bueno, esan behar dut, argitan, Barakaldoko emakumeen aholkularitza zentruak eramango du lehenengo lekukoa Barakaldon gaur. Eramango duzu ezuek, ez da? Bai, kilometroa erosi duzue. Bueno, bai. Eramango dugu kamaren omenez. Ah, bai, Bai.
Ama ez dago aurten gure eta korrika gustatzen zitzaion, eta aurten bere omenez eramango dugu. Ba, sentitzen dut. Ez. Ba, bueno, baina gaur presente egongo da. Bai, noski, pozik gaude disfrutatzen. Bai, hau zen ama. Nola zuen izena? Batirtze. Batirtze. Omenaldia izango da berarentzat. Hori da, bai. Eta zuek, zirrara hori nola izango da? Emozio hori, korrika, heltzean, ikusteaz. Nola bizi da hau? Pues emozioz, ez da, urdure. Emozioz, baina arrotasunez baita ere. Aukera polita, eskerrik asko, eta talde feministarita. Bai, eta esan mesedez oso importantea dela Ezkerraldean, Barakaldon, euskeraz bizitzea. Zuek gazteak zarete, normalean ohiko bizitza ez da egiten hemen euskeraz, ez da? Ez, Ezkerraldean gutxiago, baina bueno, gutxinaka baita gazteak mugitzen ari gara. Gero ez da gehiago. Eta gaur mugituko zarete. Hori da, gaur bai. Kilometro oso batez. Luki, ¿este año llevas el lekuko, este año no toca? No, este año no. Lógicamente tiene que haber mucha más gente que lo lleve porque es una ilusión llevarle, ¿no? Entonces, lógicamente, como hay mucha gente la que participa en la corrida cada año más, por fortuna, pues bueno, es lógico que se vaya repartiendo quien lo lleve, está claro, sí. No te atreves a hacer la entrevista en euskera, pero es importante. Baina esan, garrantzitsua dela, Barakaldon euskeraz egitea, euskeraz bizitzea, Barakaldon eta Ezkerralde osoan. Bai, venga, va. Esan. Animatu jendea, euskeraz bizitzera, animatu zeu. Bai, Barakaldon baita ere euskeraz egiten dugu, eta Barakaldotarrek euskeraz egin behar dugu. Baina oso gutxi oraindik. Bai, egiten da oso gutxi. Naiz eta gazteek jakin. Bai, hori ez dakit noren errua dan, baina saiatu behar berriro guztiok egitera eta ilusio hori piztera. Ilusioa ez da piztu, oraindik asko, eta gazteak hemen daude, korrika egiten. Gero etxean egin behar dute, kalean egin behar dute euskeraz. Zer egingo dugu? Guk egin dugu gure partia, orain besteek egin desatela. Baina bi urtetan behin korrikak ilusio hori pizten du, ezta? Bai. Zelan sentitzen zara korrika heltzean, korrika ikustean? Ez dakizu, eske... Nola deskribatzen da hori? Ezin da deskribatu, jartzen naiz, eske, gogoratzen ditut pertsonek, gogoratzen ditut egoerak, nik baita ere eraman nuen lekua behin, zestan, eraman nuen behin, eta ardu... Enbidia ematen dit horrek. Sartu, badakizuan, sartu. Bai, eta oso unkigarria da niretzat korrika, gauza guztiegatik, baita ere horren beste jende, etortxagatik, eta guztio posi, guztio barrez, eta posik korrika egitera. Eta euskeraren alde egitera, hori da, behar dena, ze euskera gara. Euskara gara bai. Euskara gara edo ez gara. Aurtengo leloa, euskara gara. Edo euskara gara edo ez gara. Bai, bagara. Bueno. Zertara etorri gara ona? Korrika egiteko. Eta zergaitik egin behar dugu korrika? Euskaldun tradizio bat da. Ohitura bat da, Euskal Herrian. Ja, 24 edizioa dira, Bai. Beitu, tradizio handia da, ja. Eta gustokoa da. Bai. Bizkaiatik korrika egite... Euskal Herri osoan egiten da. Eta gaur Bizkaian dago... Barakaldon, bai, Ezkerraldera, bai, sartzear dago, justu momentu honetan, itxasadarretik etorriko da, badakizue, itxasadarretik etorriko dela? Igual 2 kilometro falta dira. 2 kilometro edo, Erandion daude, eta zer gehiago, korrika egingo duzue? Bai, askar. Vale, eta zeio jukatuko duzue korrika egiten duzuen bitartean? Korrika. Tipitapa, korrika! Tipitapa, korrika! Zuek triatloi taldekoak zarete, beraz erreza daukazue gaur, ez da? Entrenatzeko aitzakia ona, ez? Aitzakia bai. Bai. Eta euskeraz egiteko ebe bai? Noski baietz, Bi gauza lantzeko, bi gaina. Urtetan behin ospatzen da korrika, normalean etortzen zarete? Aldugun guztietan, bai, noski, bai. Eta zergaitik da? Garrantzitsua? Bai, guretzat da garrantzitsua, ez? Hizkuntza lantzea eta, ez galtzea, baizik eta hobetzea.
Eta gainera hori, esan duzuna, ezta? Entrenatzea. Bai, bi gauzak, bi gauzak bateratzen ditugu eta bikain. Niretzat korrika egitea, ez dakit, baina gogor egiten zait. Zuentzat ez, ezta? Bueno, gauza da, astea, apurka, euskara bezala, Euskaldun berria, holan ikasi dugu guztiok, oseak... Egia da. Hori da kontua. Zer egiten duzuzu Barakaldon? Barakaldokoa naiz. Portugaleten egiten nuen lan, baina Barakaldokoa naiz. Ja, jubilatuta zaude, Bai, ikaragarria da. Baina korrikatik ez gara jubilatzen inoiz, ezta? Ez, aspaldidanik ari gara hau egiten. Gogoratzen du, nik hemen ikasi nuen Barakaldokoa ekan. Bai, ni Portugaletekoan. Nik hemen ikasi nuen eta ez du gogoratzen noiz hasi nintzen korrika parte hartzen, baina hemen segitzen dugu. Eta urteetan behin ospatzen da eta zu etortzen zara? Bai, aldudanean gaur ez dakite korrika asko egin halko dudan, ze belauna ez daukat oso ondo, baina saiatuko gara. Hemen daude menditaldekoak, Barakaldoko menditaldekoek eta egingo dute ederto. Dena den, importantena ez da korrika egitea, baizik eta euskeraz egitea ezkerraldean. Bai, euskaraz egin behar dugu, gutxienez dakigunok egin behar dugu eta ez dakitenek lagundu behar diegu, eta naiz eta gutxi izan, ahaleginak egin beharko ditugu euskaraz egiteko Barakaldon eta leku guztietan. Ze korrika badator? Andertzu, bai, badator, behitu datorren. Bai, badator! Behitu David, badator! Korrika badator! Uribe kostatik atozgu eta ekarri dugu, osea, helduko zaizue. Bai, Antolatzaileak gara, ekakoak gara. Uribe kostakoa ekakoak gara. Bai, superbisatzen ari zarete. Ez, etorri gara kotxea ekartzen eta orain abertzelan ateratzen da nibaiko aldaketa. Dena prest dago? Bai, oso prest dago, uretan daude taulak ja, eta... Bai, padel surf bitartez... Bai, bigarren aldiz ja. Bigarren aldiz? Bai, orain dela urte asko padel surfean pasatu zen, baina gaua zen. Bai, Bai, eta orain ere... Eta gaur berriro. Peñatzuri surf eskolak pasatuko digu korrika Barakaldora. Aurten gainera, korrika ez da pasatu ordu txikietan eskerraldetik, edo Uribe kostatik, hori eskerrekoa da. Bai, oso ordutegi ona jendeak disfrutatzeko. Beitu ze ondo errespetatu duten hori. Oso ondo erandioko jentea. Ze ona. Hor geldi behar dira? Bai, obren segurtasunagatik. Eta pasatzen ari da bakarrik furgoneta? Hori da, lekukoa eta gure segurtasuna. Eta orain ja, emango diote berari eta onantza. Ze urduri, ez da? Oso. Eta zirrara, eta emozioa, eta ez dakit. Eta ez dakit nola... Lan asko egin du honetarako, lan pilo bat hilabetetan, eta orain momentu hau da, izugarria. Disfrutaten usten zaitut, bale? Mila esker. Venga, eskerrik asko. Astiro, lasai, helduko gara. Santa Grazitikan zarra kastelura eta rigoraren auzolan eredua eskutik eskura hori ere bagara. Sorgin baten azken kanta Itoizko kaletan zer gara euskara beraz bagara Maixux eta Ramunen herrian. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutikan mendebaldera. Junkerare fandango berri bat bezala, Iraia berri baten bila. Korrika, arranaren eraldia lumani berriaz. Gailur berrietan Basurdearen aztarna gara Elorretatikan Agurain aldera Larruzera ikitako milaka txola Dahlatik gazara Hor da gure gogoa Ezkerraldeko
luzea, Siberutikan mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat ezala, bidaia berri baten bila. Lau buru bat gato batean baino euskara gara. Ilargirik gabe mareak gora, nola bestela, nola bestela. Maitasun eskutitz baten bide luzea, Siberutikan mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, bidaia berri baten bila. Korrika, arranaren egaldia lumani berriaz. Korrika, irrintzi zarbata hogaztetan. Eskerrik asko, Zuku! Eskerrik asko, Kodri!